Eta orain gurekin dugu, Joan Mariren beste eremu batera, eta bidek eremu asko aipatu ditu, eta horietako beste eremuetako bat, orain Xabier Izagirrek aurkeztuko diguna da. Lehen esan bezala, 52 urtetan, Torraldaik Euskal Liburugintzaren ikerketa egin zuen, 1976tik hasi eta 2017ra arterakoa. Urtero, ez bakarrik katalogazioa, alegia zenbat, baizik eta zenbat, zertan eta nola, eta nork, eta ze egiturekin, eta nun kokatutako enpresekin, eta zenbat berredizio, eta guzti horrek begirada soziologiko batetik, esaten digu, kultura hori, liburugintza hori, baina kultura hori, ze sendotasun duen, edo ez duen, edo beti utxetik ari den, edo nola ari garen, ez da? Eta nork egiten dituen. Bereziki, Xabier gaipatuko duen, ez baita ere, bereziki begia jarri zuen testu liburugintzan. Testu liburugintzan, nork egiten du, zer edukiekin egiten da, zer ari gara, gure seme-alabei, derrigorrezko hezkuntzan transmititzen, euskal kulturaz eta euskaraz, hori bere kezka handienetako bat, besteak beste. Xabier Izagirre, filosofian lizentziaduna da, jakineko erredakzio burua, Joan Marirekin lankide 23 urtez, beraz, ulertuko duzuen bezala, ondo ezagutzen ziren elkar, eta gainera Xabier izan zuen liburugintza horretan, bulegoko beste langile batzuk ere bai, bilketan eta hori, baina pixka bat beti makuilu Xabier izate zuen, ikerketa hori aurrera eramateko eta borobiltzeko, eta Joan Mari berak hala esan da utzi zuelako, eredentzian eman zion Xabierri lan hori, hemendik aurrera Xabierrek egin dezan, eta dagoeneko bat egina du eta jarraituko dugu. Ikerketa honi segida ematen, pena litzatekelako hau bertan bera ustea. Besterik da, ikerketa hau horrela egonda, edo lan guztia hau eginda egonda, zertarako, ze erabilpen eta ze proiektu handiago eta oinarrizkoagoak beharko eskatzen dituen. Xabier, nahi duzunean. Eskerrik asko, Lorea. Liburugintzaren ikerketaz. Arituko naiz, Torrealdeirengan, lehenik pixkat testuinguru filosofikoa aurkeztuko dut, labur, uste baino laburrago. Motivazioak, xedeak eta asmoak zein ziren, ondoren, lan metodologiaz eta azterketaz hitz batzuk, erakundekiko harremanak, eta ondoren, pixkat, liburugintzaren azterketetan auzi nagusitzat edo arditzak egunak. Adibidez, Loreak testu liburuena aipatu duen bezala, horietako batzuk hautatu ditut, denborak aginduko du. Eta bukaeran, Joan Mariren bi ametsak, bete etzirenak, liburuaren behatokia eta Biblioteka Nazionala, horietaz ere hitz pare bat. Testuinguru filosofikoaz, garaiaz, egia esan Loreak bere sarreran, nik esan nahi nuena, nik esango nuena baino desente hobeto esan du. Euskara herri eta jakinen eleloa, herria hizkuntza, herria kultura hizkuntza. Herrigintza, euskalgintzatik eta kulturgintzatik. Hori da abiapuntu filosofikoa zentzu horretan, ari naiz. Eta garaikoa, eta 50ko belaunaldiarena. Torrealdeiren ibilbide intelektualaren ardatza liburugintzaren azterketa da. 1979an jakin aldizkaria itxi zuten, Frankoren gobernuak itxi zuen, eta hurrengo urtean Torrealdai Parisera joan zen, Frantziara joan zen soziologia ikastera. Lehenik Okzitaniako Tolosan egon zen 2 urte, eta ondoren Parisen. Paris ezagutu zuen, orduko Paris, 78ko maiatz ondoko Paris, munduaren zilborra iruditu zitzaion Joan Mariri, eta motxila bete ekarri zuen, 1975ean berriro Euskal Herrira itzuli zenean, eta jakinera itzuli zenean, motxila bete-beterik.
soziologia ikasketak, eta han hasi zen, hain zuzen, liburuntziari buruzko ikerketa soziologikoaren egitasmoa gorpuzten, gauzatzen. Ikusten zuen, alor horretan konkretuki utzune aztegoela, Juan San Martinek egiten zituen urte batzuetan, holako produkzioaren bilketa batzuk eta bar, baina Juan Marik areago joan nahi zuen, azterketa soziologiko bat, ikuspegi soziologikotik nahi zuen aztertu liburuaren mundua. Eta hori ekarri zuen Frantziatik, bere ikasketetatik, antesina egin zuen euskal idazle garekideen hurbilketa soziologikoa, izenburuarekin, frantsesez idatzi zuen, eta ona itzuli zenean, euskal idazleak gaur, liburu mitikoa, 45.000 aldera zituen lankide horrezke gutxak jakinekin, zenien etxetan ez da hau egon, Amazonik etzegoenean zabaldu zen. Eta liburu mitikoa eta monumentala. Eta 20 urte aurrerago, 87an, euskal kultura gaur. 20.000 izan ziren orduan. Baina, zabalkunde handia izan zuen baita ere. Eta hor hasten da, 77koan hasten da, bere azterketa soziologiko hori ondoren, orduan txebertan ja, hasten da urtez urteko liburugintzaren produkzioaren azterketa. Bilketa, informazio bilketa, katalogoa eta horren azterketa. 76an bertan, jakinen bigarren aroko lehen zenbakian, dator lehenengoa. 1976ko euskal liburugintza. 6 orrialde ditu artikuluak. 2 orrialde komentario bat egiteko, eta 4 orrialde liburuen zerrendarekin. 85 liburu dira, 76an. Berak idatzi zuen azkena, 2019an, euskal liburugintza 2017. Hor ja 2.277 liburu dira. Bere ikerketa lanean, lan hipotesi batekin jokatzen du, hain zuzen, Frantziatik ekarri zuena. Irakasleek esaten baitzioten, edo plantatzen baitzen, ez da, liburua gizartearen ispilua dela. Alegia liburua eta literatura ikuspegi soziologiko batetik azter daitezkeela, eta azterketa horrek gizartearen ispilua emango duela. Isla emango duela, ezta? Eta hori, berak hipotesi horrekin abiatu zuen bere ikerketa lana. Eta hori izan zen, bere urtetan, bere lanaren itsasargia. Alegia, liburugintza aztertuz, euskal gizartea eta euskal kultura nola dauden jakin ahal izango dugu. 80ko hamarkadan kazetaritza ikasi zuen. Hain zuzen, kazetaritza ikasten hasi zen, garai hartan, lehen, hori baino, 70ko hamarkada dukaren edo, oraindik beharrezkoa zen, zuzendari izateko titulua edukitzea. Aldizkari bateko zuzendari izateko titulua edukitzea beharrezkoa zen. Motivazio horrekin hasi zen, gero hori kendu egin zuten, baina ja bukatu zuen. Eta kazetaritzako tesina egin zuen Euskal Telebistari buruz. Horren liburu bat atera zuen. Euskal eta Euskal Telebista, edo izenburuarekin, hor dago, orain izenburua ez nahizteko, Euskal Telebista eta Euskara, hori da. Eta anekdota moduan, Jose Azurmendirekin izan zuen elkarrizketa bat, 85ean izango zen, tesina orduan aurkeztu zuen, eta Juan Marik esate omen zion, zalantzatan zegoela, liburugintzarekin jarraitu edo telebistara, bere begirada telebistara bideratu. Ikusten baitzen, GTB sortu berria zen, eta hor ikerketa lerro emankorrat interesgarria guntzitekela. Eta Josek esan omen zion, ez egiteko hori. Ze unibertsitatean telebista arduratuko zirela, baina liburuaz ez. Eta hori egiten bazuen, liburuarena ez zuela inork hartuko. Eta anekdota zoragarria da. Nik anekdota honetatik bi gauzatxo, bi apuntetxo bakarrik aterago ditut. Batetik, Joseren begi klinikoa. Hori betidanik ezagutu dugu eta orduan erala izan zen. Asmatu zuen bete-betean. Eta bestetik, jakin taldearen eta Juan Mariren beraren konpromiso intelektuala
euskararekiko eta euskal kulturarekiko. Utzunean on, indarrakan. Eta ikusten bazen, liburu gintzarena utzik geratuko zela, orduan, hor jarraitzea erabaki ez da. Eta, gero, hamarkaden poderioz ikusi izan da, hori horrela izan dela. Alegia, liburuaren esparrua ez dutela hartu. Ez erakundeek, ez da unibertsitateak berak ere. Ez behintzat, Juan Marik ulertzen zuen bezala, ez da hurbilketa soziologiko horretatik. Ñabardura txiki bat, hasieran euskal idazleak gaur horretan oraindik literaturaren soziologiaz gehiago hitz egiten da. Gehiago da idazleak dira protagonista, idazleen soziologia, idazlei egiten zaie galdeketa, baina urten poderioz ere begirada hori hain zuzen liburura pasatzen da, liburuaren soziologiara. Eta hor ja ikuspegia askoz ere orohartzaileagoa da, osoagoa da. Zergatik ez da bakarrik idazlea, sortzailea kontuan hartzen, baita ere ekoizlea, banatzailea, saltzailea, irakurlea, ekosistema osoa. Liburuaren mundua zentzu horretan ulertuta, liburuaren soziologia. Hor ere, evoluzio bat egon zen, baina evoluzioa azkarra izan zen Juan Mariren kasuan. Eta beste ñabarduratxoa ere, bilketa, informazio bilketa lana, azterketa eta ekintza edo proposamena. Davidek aipatu duen bezala. Soziologia praktikoa, ez teorikoa. Ikerketa soziologikoa egin dezagun, gizartea ezagutzeko, baina ezagutuz aldatzeko, ezta? Gizon emakumeen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, parafrasi txiki bat egin dute. Eta zentzu horretan, nahiz eta printzipioz bere ikerketaren muina produkzioaren azterketa zen, baita ere arduratu zen argitaletxeen estrategiez, irakurlegoaren munduaz, kontsumoaz, merkaturatzeaz eta barrez. Horretan ere, alor horretan ere bere ekarpenak eta bere proposamenak egin zituen, beti ere datuetatik eta bere datuen azterketatik abiatuta. Lan metodologiaz, informazioa bildu, liburuei buruzko informazioa bildu, fitxak egin, hainbat esparru, fitxa bakoitzean, titulua, autorea, itzultzailea, elebitasun argitarpen maila, moldatzailea, argitaratzailea, koedizioa, hiria, herria, neurriak, orrialde kopurua, gaia. Gaia zentrala da, gero azterketarako, liburuaren gaia ondo zehaztea. Eta gero azterketa, esan dizudan bezala, 76an 2 orrialde. Baina azkenengoan aldizkarian 25 orrialde, baina webgunean jartzen dugun bertsio osoan, 40-50 orrialdeko jauzi badago noski, ez luzeran bakarrik sakontasunean eta zorroztasunean. Azterketan, alegia informazioa fitxak egin ondoren eta katalogoa osatu ondoren horren gaineko azterketan, 3 atal. Argitaratzaileak eta horien jarduna, hainbat azpiataletan, eskaintza editoriala bera, alegia zenbat titulu, berargitalpen edo nobedade diren, jatorrizko edo itzulpen diren, eta azterketa tematikoa. Hau zentrala da, bere azterketarentzat hau zentrala da. Liburu bakoitzari gai bat jartzea, eta horren arabera, sailkapen tematiko bat egitea, 6 atal nagusi, 6 liburu mota, esango dugu, ezta? Bereizten ziren gero azterketarako. Hezkuntza eta irakaskuntza liburua, hor barruan testu liburuak. Haur eta gaztentzako liburua, giza eta gizarte zientzietako liburuak, helduen literatura, zientzia eta teknika eta aisiako liburuak. 6 multzo hauekin, produkzioaren 98-99 harrapatzen da. Erakundekiko harremanei buruz, hitz pare bat, 70ko hamarkadan hasten da bera lanean,
Eta ja, 80koan, azkar xamar konturatzen da, lana dimensio hartzen ari dela. Zergatik produzioak horak adoalako, datu batzuk. 76an, 85 liburu esan dizuet. 86an, 626 liburu, 6 aldiz gehiago. 86an, 10 urtekari naiz. 1100 liburu, 2 aldiz gehiago. Eta 2006an, 2173 liburu. Orain kopuru egiten gabiltza gutxona bera. 2000-2005 tartean. Lanaren dimentsioa handitzen ari da, eta orduan, Juan Mari kexatzen hasten da. Bueno, kexa hauek arrazoi bat dute, ezta? Bueno, berak esaten du batetik lanak erota gehiago da, eta bestetik, Euskal Herrian, EAN behintzat, erakundeak badaude, kultura sailak badaude, eta, zerbait egin dezatela, ezta? Bere gain hartu dezatela, lanaren pixua edo behintzat babesa, ezta? Bera lanean jarraitzeko prest dago, baina, babes eta laguntza batekin, ezta? Eta orduan, tarteka, kexuak eta mehatxutxoak botatzen ditu, ezta? Utziko dut, 10 dago azkeneko izango da, ez dakizzer. 82an, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Maria Jesus Alamburu, kultura diputatuarekin tratu eta hitzarmena egiten dute, 20. mendeko katalogoa osatzeko. Alegia, 82an, ordura arteko mendea eta 2000 urte arte, eta 5 liburu atera ziren hor, 5 liburukote, hor dauzkazue ikusteko. Horren ondorioz. Eta gero, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitzarmenak jarraitu du urtero liburugintzarekin liburugintzaren lana baita ere laguntzen jarraitzeko. Eta Juan Mari eskertu izan du bere hitzetan, testuetan, elkarrizketetan, behin da berriro eskertu izan du hori, bere hitzetan, bakoitzari berea. Baina bakoitzari berea. Ze berak esaten zuen, Eusko Jaurlaritzak hartu beharko luke hau bere gain. Hori litzateke, ez bere leku naturala, baina Euskal Herriaren momentuko egiturak eta politiko-administratibo ikusita, hor ikusten zen, baina horrek ez du biderik egin. Auzi batzuk, esan dizuet, azterketan agertzen ziren auzi batzuk. Nola guaz, Lorea? 10 minut, ordu laurden. Bueno, vale. 5 auzin euskan aukeratuta, konstanteak izan direnak, hamarkada guztietan, eta bere kezka nagusiak, azterketa egin ondoren, eta lehen esaten gizuen, ekintzari begira, edo hobekuntzari begira, aldakuntzari begira, kezka bat metodologiarekin zerikusia dauka. Informazio iturriekin, eta berak zifren saltza deitzen zionarekin. Izan ere, Juan Mari ikerketa lan egiten zuen, jakinen egiten genuen, baina horrez gain beste bi enpresa edo agentzia bintzat, bazeuden, bat estatu mailan, Panorámica de la Edición Española de Libros, hori Espainiko gobernuan, hango ministerioaren menpe, eta bestea, Espainiako Konekta etxeak, eta honek ja Euskadiko editoren elkartearen zat egiten zuen urtero azterketa baita ere. Egiten du urtero azterketa ere. Eta datuetan, desoreka bat dago. Datuetan, alegia, titulu kopuruetan. Zenbat publikatu da 2014an, zenbat liburu. Azken 5 urtetako mediak esango dizkizuet. Azken 2014tik 18ra. Konekta etxeak ematen duen media da urtero 1871 liburu. Eta gure datuak, edo jakineko datuak, edo Juan Marirenak dira 2300 bat. Alegia, 230 titulu gehiago. 123,3 gehiago. Gero azterketa guztia hemendik aurrera egiten da. Hemen desoreka badago, bakoitzak berea botako du. Guk argi daukagu, gu fidagarriago garela. Ze badakigu bestek lana nola egiten duten, besterik gabe ISBNera jotzen dute, eta baina ISBNera agentziara informazioa editorialek bidaltzen dute. Baina guk ISBN begiratzen dugu, baina hori baino lehenago, hemengo editorial guztien gana jotzen dugu, informazio zuzenaren eske, eta baita ere liburuen eske, eta denek ez dut erantzuten noski. Baina horrekin ja 140 iristen gara. Gero jotzen dugu
Donostiako Uda liburutegira eta Koldo Mitxelena liburutegira. Eta horiek ere urtero, eta oso eskertuta gaude noski, beren datua pasatzen dizkigute. ISBN begiratzen dugu noski, baina hori bezala, Euskadiko Liburutegi Sistema Nazionala eta Euskadiko Irekoketa Publikoko sarea, horiek ere katalogoak ere webean daude, horiek kontrastatzen dugu. Eta noski bestela interneten bestelako zera batzuk alegia. Iturri askotatik informazio zuzena jasotzen dugu eta gero kontrastatu egiten dugu. Hortik ateratzen zaiguna. Eta badakigu ez dela, hala ere, badakigu ez dela esaustiboa. Baina besteek baino 200 gehiago ateratzen baditugu 123 gehiago, gero hortik atera daitezken azterketak eta beste puntu badago. Guk gaiak guk jartzen dizkigu DNI gaia, liburu guztiei. Baina guk, alegia, DNI irizpide berarekin. Baina konektakoek egiten dute, editoriale jarri dituzten gaia, bakoitza berari. Bakoitza berea, naiz eta kode sistema bera erabili, bakoitza bere irizpideak hor, hori izan dauzi bat, behin da berriro, Juan Mari, aldarrikatu duena eta mahai gaineratu duena, ezta? Gauzatxo bat bakarrik esango dut bukatzeko. Euskadiko Editoreen Elkartearentzat konektak egiten duen txostena urterokoa, hori Eusko Jaurlaritzak diruz laguntzen du. Ego beste modu batera esan da. Eusko Jaurlaritzak konektarena laguntzen du diruz. Esaldi bera da, baina buelta eman diot. Beste auzi bat. Potoloa, testu liburuena, Loreak aipatu du. Badazpada hau egingo dut, gero denbora jaten banau, beste nema sakrifikatzeko, ezta? Testu liburuena. Hau segurazko, bestea metodologikoa da, baina, garrantzitsua da, metodologikoa da, baina hau ja da, metodologikoa ez, hau da, zentrala Euskararentzat, Euskal Kulturarentzat eta gure herriaren orain eta etorkizunarentzat. Testu liburu ez ari gara, testu liburuak nork produzitzen dituen, nork egiten dituen. Hain zuzen ere, berizketa dagoelako Euskal Herriko editorek produzitzen dutenaren eta Espainiako editorek produzitzen dutenaren artean. Oro hartuta, produkzio oso hartuta, liburu guztiak, ez testu liburu bakarrik, liburu guztiak hartuta, oro har, bizka dagoek batez bestekoa dira. Bertako editorialek, Euskal Herriko editorialek 175 produzitzen dute, eta kanpokoek 135. Oro har hartuta. Baina hezkuntza eta irakaskuntzara bagatoz, Euskal Herrikoek 130 eta kanpokoek 170. Hezkuntza eta irakaskuntza liburuari eranzte badiogu haur eta gaztentzako liburua, behintzate publiko beraren gana bideratuta daudelako, Euskal Herriko editorek beren produzio osoaren 175 eskaintzen diote horri. Baina kanpokoek, Espainiarrek, 183. Alegia, zer argitaratzen dute Espainiako editorialek historiari buruz, literaturari buruz, literaturan, zientziari buruz, gizarte zientziari buruz, erabat zentratuta daude gazten, aurre eta gazten merkatuan. Eta bereziki, hezkuntza alorrean. Hemen topo egiten dugu, hezkuntza kurrikulumarekin, eta ze eduki ematen diren Euskal Herriko eskoletan, ze material erabiltzen diren, eta nork egiten dituen, eta material egiten zer agertzen den. Ze mapa agertzen diren, hemen eguraldiaren maparekin eta polemika ikaragarriak egon dira tarteka. ETB-en eta bar. Baina hemen hau dago, eta hamarkada, eta egoera okerra gora dijoa. Kanpokoak gero eta gehiago, merkatuaren gero eta gehiago hartzen dute. Juan Marik elkarrizketa batean 2008an, bertoko industria kulturalaren alde, hor eta beste toki askotan hitz egin dut, egia da. Kolonia edo klon batzuk izan nahi ez badugu, bide bat horixe da niretzat. Bertoko industria sustatzea alegia.
globalizazioak irentziko gaitu bestela. Geure ikuspegia lantzeko, ikuspegi hori zabaltzeko tresnak geuk gobernatu beharko ditugu, ezta? Geure kultura propia lantzea ezingo dugu bautzi kanpokoen eskuetan. Ideia horiek Frantziako editorialgintzan barra bota ditzakete globalizaziotik babesteko. Han eskerreko planteamendua da. Hemen planteamendu hori nazionalismo atzerakoia da. Anekdota bat, duela 15 bat urte aritu ginen, saiakera bat egin genuen, hartu testu liburuak, Espainiatik datozen, euskarara itzultzen diren. Euskarazko produzioari buruz ari gara, ez gara espainolesko testu liburuari, euskaraz argitaratzen direnak, baina kanpoan egiten direnak. Hartu genituen, eta pixkat historia, geografia, eta pixkat gizarte literatura, eta alor hauetako DBH-ko testu liburuak hartu genituen, eta pixkat begiratzen daritu ginen, beldurgarria zen, noski uno mapak eta bar, imaginatu dezakezue, mugak nun zeuden eta bar, baina grabatuta geratu zitzaidan, historia aurreko liburu batean, ez da, kapitulu baten izenburua. Neolitikoa Euskal Autonomia Erkidegoan. Bueno, parrez lertu ginen, baina da negarrez egiteagatik, ez da. Baina hori da, alegia. Espainiako editorialetan egiten dira, testu matrizak egiten dira, eta gero, komunitate autonomo bakoitzarentzako eranskinak. Eta alaxe datoz. Eta orduan, neolitikoa, Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori dago jokoan, auzi honetan hori dago jokoan. Eta Juan Marik beti salatu du, proposatu du, hitz egin du, eta ez dira neurriak hartzen, ez dirudi. Beste auzi bat, eta aurrera. Beste auzi bat, produkzio desoreka sailka, ez da? Alegia, hezkuntza, irakaskuntza eta aurre eta gazte gaindimentsionatuta dago. Bertokoen kasuan ere, oro har. Bien artean 175 edo hartzen dute. Eta, hau ere Juan Marik askotan azpimarratu izan du, ez da, alegia gizarte zientzietan, zientzia eta teknika, aisialdiko liburutan, Frantzian, Espainian, merkatu horietan asko produzitzen da. Eta hemen berriz portzentajeak oso baxua dira, ez da. Berak gaina beti, bereziki Frantzia izan du eredu, baina, eta orduan, hori... Hori da, ez da, berak testu batean esaten zuen, ez da. Gaur egungo produzio tipoak ezin du base euskal komunitate batek dituen hainbat premia. Ekoizpenak kontsumoa islatzen du, hau da, ez da produzitzen kontsumituko ez denik, oro har. Beraz, produzitzen dena eta konsumitzen dena bat datozelakoan, esan liteke gure ekoizpenak bezala kontsumoak egoera diglosikoa islatzen dutela argi eta garbi. Irakaskuntzan, haur literaturan, helduen literaturan eta liburu ugari dugu. Ez dakit nahiko ala ez, baina badira alorrak eta alorrak ia libururik gabe. Erdarara jo behar dugu, derrigor. Alega, ez da produzitzen, ez da konsumitzen. Eta hor, arrazoi soziologikoak ere badaude. Eta, niri argi eta garbi otutzen zaita didez, azken aldian egin izan diren ikerketa soziolinguistikoen emaitzak ere nahiko garbiak dira, ezta? Alegia ezagutzan jauzi bat egon da, baina erabileran ez. Eta nik uste, gehiago sakondu diteke horretan, baina, nik uste ikerketa hauek diotena eta Juan Mari liburu hitzari buruz esaten ari dena paralelo bazela, ezta? Alegia neurri batean, hasieran plantatu dudan lan hipotesia, liburugintzak gizartea islatzen duela, kasu honetan ikusten da, ezta? Quoderat demonstrandum, esaten zen gari batean, ezta? Alegia, hoxe zen frogatu nahi genuena. Lan hipotesi hori behintzat,
Kasu honetan frogatzen da. Bukatzeko bi amets bete gabe geratu zaizkionak. Liburu behatokia 2000ko hamarkadan garatu zuen, txosten bat egin zuen. Eta, azkenean behatoki honen helburua zen, pixkat, jakinen hamarkadetako bere ibilbide horren, pixkat gauzapen, behatoki bat, liburuaren mundua, orokortasunean, lehen esaten nuen zentzu horretan, aztertu, eta landuko duena, eta zabalduko duena, gizarteratuko duena, eta nazioarteratuko duena, baita ere. Eta berak hor, behatoki hori diseinatu zuen, baloratu zuen, eta bilerak eta egon dira, eta horrek ez du aurrera egin. Esan dezakeguna da, jakin.eus gure webgunean, atal bat badagoela liburu behatokia, eta hor behintzat gure urteroko azterketak eta sartzen direla. Eta Biblioteka Nazionala, hori beste ametsa. Agurtzane Joanenak Torrealden zenbaki honetan lantzen du hori. Hori bere betiko proposamena izan da. Gernikako, berak noiz bat esan zuen, Gernikako arbola herriaren simbolo den bezala, Biblioteka Nazionala izango litzateke euskal kulturaren simboloa. Egon dira, Joan Albret, Agurtzane Joanena, Joan Albret Bibliotekonomia saileko kidea da, eta talde hori urtetan egon da aldarrikatzen, proposatzen, Amari hauekin lankidetzan aritu da, jakinera agertu dira hainbat zenbaki monografikoak egon dira, landu izan da. Eusko Jaurlaritzan aldetik, 2007an lege interesgarri bat egon zen, agintzen zuen, edo proposatzen zuen, edo itxura hona zuen, baina ez zuen aurrera egin, eta 2019an jakin duzu Euskal Liburutegi Digitalaren proiektua edo. Eta, Agurtzane Joanenak berak hemen aipatzen du Finlandiako eredua. 5 milioi terdi dira, Euskal Herrian baino 2 aldiz gehiago, baina Biblioteka Nazionala daukate, eraikinak dauzkate, eta datu baseak dauzkate, non biblioteka guztietako eta museo guztietako katalogoak dauden. Torrealdeik berak esaten du, esan zuen 2009an, Euskaltzen dirako sarrera hitzaldia, zuzen gai honen inguruan landu zuen, eta esan zuen. Bere eredua, bere hitzak dira. Biblioteka modernoa hibridoa ikusten dut nire ametzean. Edukietan hirukoitza, analogikoa, digitala eta virtuala. Hotz, liburua euskarri guztietan hartuko duena. Eta izaeran fisikoa eta hormarik gabea aldi berean, baina fisikoa ere bai. Alegia arrizkoa, fisikoa esaten ari gara arrizkoa. Bertatik bertara zerbitzua emango duena eta urtikoei ere bai. Eta aurrera esaten du. Zein egoeretan hotelegoke gaur euskal kultura baldin eta 1919an Euskaltzaindia sortu zen bide beretik, euskal bibliografia eta euskal biblioteka sortu izan balira, orduan. Aukera hura galduta ere, non ote geundekeen gaur, baldin eta 1982an Euskadiko Orkestra sortu zen bide beretik, euskal bibliografia eta euskal biblioteka sortu izan balira. Minutu bat nahi nuke, zer esaten du Loreak, ez diot begiratu nahi. Azken hitza esateko. Artikulu hau esbarkatu. Hitzaldi hau prestatzen aritu nahi zen bitartean azken egun hauetan, hainbat oroitzapen... oroitzapenen tantza bat egon da. Eta, 20 piko urte izan dira, Joan Marirekin. Eta, hainbat post eta hainbat min. Hilda gero elkarrizketaren bat egin zidaten tokatu zitzaidan, eta, halaxe esan nuen, ez da. Niretzat Joan Mari laguna, maisua eta eredua izan dela, ez da. Eta dela. Laguna, emandako konfiantzagatik, hurbiltasunagatik. Maisua irakatzitako guztiagatik. Eta eredua erakutzitako guztiagatik. Ez da gutxi.
eskerrona besterik ez homenintzako, eta bueno, esan hori. Alegin egingo degula katea eten ez dadin. Eskerrik asko, danei.